Bakalau Salkorta pintxo lehiaketaren 4. edizioa eta eskolarteko bakaiau lehiaketaren 17. edizioa ospatu ziren larunbatean Eibarren. Errebaleko esparru berriak hartu zuen jardunaldi gastronomiko berezi hau. Bertan bildu ziren alde batetik sukalderi gaztetxoak, eta bestetik Gipuzkoako, Bizkaiko, Arabako eta Nafarroko pintxo txapelketen irabazleak. Aurrekoek eskolarteko bakaiau lehiaketan parte hartu zuten, 22 bikotetan banatuta, eta bigarrenek Bakalau Salkorta pintxo lehiaketaren txapela jasteko lehiatu zuten. DBH-ko ikasleek osatutako 22 bikoteek hartu zuten parte bakaiau lehiaketan. Ramon Roteta, Josema Azpeitia, Tiburcio Eskizabel, Inigo Kortabitarte, Xavier Gutierrez eta Mireia Alonso Ibartarra sukaldari ospetsuek epaitu zuten gazteen lana. Aholkuak ere eman zizkieten epaimaikideek parte hartzaileei euren platerrako betzeko. Sakonki aztertu ondoren lan guztiak, honako hauek izan ziren epaimaiaren erabakiak. DBH-ko lehen eta bigarren mailako irabazleak Nerea Diez eta Ane Peribañez izan ziren. 3. eta 4. mailan Nerea Galindok eta Maider Simonek osatutako bikotea. Eta bere aldetik Lasaia Zitainek eskuratu zuen eskoletako saria. Gazteen lehiaketaren ondoren, Bakalau Salkorta pintxo txapelketaren 4. edizioa hartu zuen Errebalek. Bertaratutakoek, pintxoen elaborazioa eta presentazioaren prozesua zuzenean ikusteko aukera izan zuten. Gainera, parte hartzaileek euren pintxoei buruzko azalpenak eman zituzten, epaimaikidei zein publikoari hauek prestatzen ziharduten bitartean. 7 parte hartzaileen proposamenak dastatu ondoren, Irungo Danako jatetxeko bokalao pintxoa aukeratu zuen epaimaiak. Sari bikoitza David Rodríguez Danakoko sukaldariarentzat, bakaiaoaren erabilera onena berana izan baitzen. Elgoibarko Viento Sur Gastrotekako Dorelin Castillok eskuratu zituen gainontzeko 2 sariak, Debabarreneko pintxo onena eta 0 kilometroko saria. Hauekin batera, Koliseok azaroaren 25ean hartuko duen San Andres Bertso jaialdiaren 27. edizioa izango da San Andres 2021ko jaietako ekitaldi bakarra. Covidaren kutsatze indize handiaren eraginez hirian dagoen osasun egoera zaila kontutan hartuta, Eibarko udalak aurreikusitako gainontzeko ekitaldi guztiak, San Andreseko azoka barne, bertan bera ustea erabaki du.